Bergarako herri lagunak kalera etorri gara gaurko honetan hasiera baten behintzat, lehenengo biztasuan aparteko elementurik ez dakon kalia. Hasi, Ibargari kalia baino pilo lentxo bazten da eta bukatu Bergarako San Martin Agirre plazara emoten dauen errege semina isuan. Hori esan dugu, ez dakola aparteko elementurik, baina hasiera baten behintzat izan be, bertan fijatzen bagara, Espainiako gerrakin lotutako arrasto bat edo beste ikusiko dugu. Jaio naiz, Zelaia, kaixo? Epa, txomin. Bueno, esan dugu, ezta? Hemen gauzela, pasoko leku baten gauzela, herri lagunak kalia jente askoko lekua da, eta asko, hemendik pasatzen denean, ikusiko dago epaetia, eta beste zerrez. Begiratu eskero baina, esan duguna, ezta? Gerra garaiko kontu ikusiko ditugu. Bueno, hemen ikusten dituzuen marka horrek danak, eta hor darenak, eta gero handikaldian bebai, goixan bebai, dia metrailak lagatako markak. Hemen bomba bat jaurti zeben, eta, bomba jaurti zeben, zerak, Republikaren aldekuak, hau okupauta zeuan, hemen zeren zerak, nazionala sartuta, golpistak sartuta, eta zeren udaletxian kokatuta, eta hemendik gidatzen zituzten maniobra guztiak, hor badakizuen nola kokatu zen intxortan frontia, eta hemendik pasatzen zian zerak tankiak bebai. Hemendik urteten zian tankiak. Eta ederki ikusi leike hori ertzian. Hori da, horbe beste arrasto bat badagoelako, ez da? Bai, guazen ikustera. Argazki bat ikusten da, hau plazi hau, dana tankez betia eta soldauz betia. Eta tanke horreitako bat? Bai, eta horreitako batek edo batzuk, hemen ikusi aldan arrastaria egin zeben. Hemen ikusten dana, ez da? Hemen ikusten dira, marka batzuk ikusten dira? Bai, hori da. Hemen plazatik gero, hemen plazan kokatzen zian danak, eta gero intxortara bidea hartzeko, hemen goitxi bera juten zian, eta emoten dau hortaiko tanke batek edo batzuk egin zituztela arrastara honek. Dia tropa italianoa dia, eta dauke tanke ez oso handixak gainera, nahiko txikitsuak ikusten diala, tanke horrek oso partnerrak, esan nahi dut, gero lehen bigarren mundu gerran asko erabiliko dira, arinak. Eta hemendik eta bideratzen zituzten frontera, bai. Jaion esan dugu, ez da, tropa frankiste, tropa golpistek, Bergarako udaletxia hartu bila, euren operazioarako zentro moduan. Bergarara, noiz heltzen dira, zer heltzen dira, zer agina behin egun horreitan? Bai, bueno, Bergarrak jakin zeben gerra sortu zala, altxamentuan berri izan zeben Santa Mañako jaixetan. Uztailean 18 eta horri izan zen inpaktu handia. Eta gero, hortik eta Belaxe iritsi zian golpistak ona, sartu zian irailaren 22an. Bi hilabetian, bertan. Zeitsuan sartu zian. Ezin dugu imaginatu, egin zebela peninsula osoa pasa onaino etorteko. Ona etorri zian altxatuak zian Nafarroatik, Nafarroan zeuan mola, eta molak prestatu zitsuanan talde batzuk, eta gero baitxabe Arabatik. Hortik sartu zian... Bai, etzala puntu baten hasi eta dana zabaldu, ja bauka ja ondo planifikauta dukaina, ez da? Hori da, leku desberdinetan eta ondo planifikauta zeuken. Eta ona sartu zian irailan 22an. Gero, irailan 28an, ja, udal gobernu berrixakin egiten da lehengoko plenua. Hortik eta astebetera, esate baterako. Eta ze gertatzen da orduan? Herrisa gelditzen da banatuta, hautatu biharrarekin, bando bat edo beste, orduan, Republikaren aldeko bandokuak itxen dabe igez. Horretaratuko baitxabe esan biharra dago, momentu horretan hemen zerela errefuxiatu pila bat, beste herri batzutatik ona etorritxakoak. Orduan, errefuxiatuta zerenak gehi herritarrak alde inbiar izan zeren, baina jente asko joan zen. Eta zituzten hemen etxiak eta utzik, eta zeuzkenak utzik,
eta hemen geratu zianak isilixan edo beldurrez edo zertu beharko zian. Udal gobernua aipatu duzu, ze aldaketa egon zen hor, zeintzuk eusen ordura arte nolabait agintian? Hemen alkate nazionalistia zegoen eta korporazioa udal zinegotzian nazionalista zian baitxabe. Eta zeren karlistak bai, baina gehixengua zen PNV-koa. Eta orduan zer da gertatzen dana, belaxe alkate nazionalista kenduko dabe eta jarriko dabe euron kordako bat, Luis Ruiz de la Prada. Eta pertsona hori bat egingo dau, zerakin, eura deitzen dotzen el Movimiento Salvador de España. Eurondako aizian Espainia salbatzen de las hordas rojas. Eta orduan, honek eitzen dabena da, hartzen dau jarrera guztiz kolaborazionista, kolaboratzen dau tropa altxatuekin, erresten dotze dana, gero euskuntza aldatzen da ikaragarri, hau da, aktak aurrekoak izan, ondorengoak izan, hizkuntza total aldatzen da. Eta gero, jarduten dau, agurrak eitzen, txalotzen alako edo bestelako generalak indakua. Eta gero, hemen geratu zianak, aparte bildurra eta abar, gero gertatzen dana da, jendiai bezkatze jako, parte hartzia desfilietan, orokortzen da... Gorazarreiken nolabait, ez da? Agur fascista. Noiz arte euren presentzia herrixan modu horretara, tankiekin, militarrekin? Hemen frontia egonkortzen da intxortan, eta hor maniobra guztiak bideratzen dira hemen ditxik. Kapitaina zan Ignacio Lizo, eta hortik agintzen dira, ematen dira aginduak. Eta hor gertatzen dana da, momentu baten, frontia hor dago, baina gerra paraliza hoitzen da neurri baten, ze altxatuak, golpistak, lehenesten dabe joatia Madrilera. Orduan, indarrak arabideratzen dira, eta hango kanpaina bukatzen danean, berri dobe, hasten dira iparreko kanpainarekin, eta ia bueltatzen dira ona. Eta ia bueltatzen dira nian, ia dauke bai italianuen eta alemanen apoiua. Indarrak pilatuta etorten dira, ez da? Hori da, eta ekartzen dabe ia tresnerixa, gerra makinak, ikusi duguna tankiak eta kainoiak eta abar, eta por supuesto abioiak. Orduan, indarra handi horrekin, Republikaren aldekoak gudareixak ez teuke zer eginik, eta ia apurtzen da, eta hasten da ia fuga, erretiradia Bilbo aldera. Eta erretirada horretan gertatzen da bestiak beste Gernikako bombardaketa. Eta ja behin hemen gerra bukatutzat ematen da, eta mazazpixan, hasiko da represioa. Gerra osteko represioa, eta horren hainbat adibide be, zuk badakitzu. Batetik lehen aipatu dugu, ez da? Alkate berrixa jartzen dauela. Alkate berri horren oharrak edo deigarrixak dira. Lehen esan duguna, zera udalkidiak, edauke jarrera guztiz kolaborazionista, txalotu itxen dabe, bat itxen dabe guztiz altxatuekin, eta, azten da represioaren formak diferentia dira. Egongo dira salaketak, kaleratziak, ze udaleko langile asko kaleratuak izango dira, eta lantegixetakoak bai, gero berrido lanpostuak lortzeko euki beharrezinuan informe positibua, edo falangiak indakoa, edo abadiak indakoa, edo euki beharrezinuan informe bat, benetan esatezabana zintzua zinala. Kaleratziak esan dut, eta gero egongo dia baitxabe inkautazinuak. Hemen gare
kasualidades gainera, Bai, Olaso Dorrian onduan, eta Olaso Dorria bera inkautau zeben nola ez, eta bertako muebliak eta eraman zituzten Franco udan pasatzen zaban palaziora, Aiete Aietera, palaziora. Donostira. Bai. Gero aukera ukiko dugu ikusteko, nolatan horko muebliak, hemenguak, eta argazkitza dare, han Franco jarritxa, embajadoriakin. Hemen dauzen mueblietan. Hori da, bueno, inkantazioak izan dutena. Etxiak eta, zera nazionalistenak eta utzi zerenak, jata txikitu egingo dituzte. Eta gero, salaketak, niri, bueno, oso fuertia pentsatzen jat bat, da papel mutur bat, alkatiak idatzitxakoa, lehen esan dutena Luis Ruiz de la Pradak idatzitxakoa, eta da emakume baten gainean, eta esaten dau, alako izan da oso aktiba nazionalisten alde, eta lan ikaragarri egin dau, eta contra las gloriosas tropas del Ejército Salvador de España, eta orduan esaten dau, harrapatu eskero egin behar da fusilau. Hau da, etxen dau, akusazioa, juizioa eta kondena papel mutur baten. Oio burditxa garten da, jaion olakoak entzun da. Terriblia da, eta gero baitxabe Santanderreko kartzelatik eta bialtze zotzen eskaeria alako eta bestelakoan inguruan eitxeko informiak. Eta horrek informe horre betetzen zian, eta horren arabera han edo kartzela zigorra edo eriotza zigorra ezartze zotzen. Eta gero, kulturari dagokionez bada ezabatze total bat. Da, euskal kultura eta hizkuntza guztiz debekatzen dira. Eta egoera ekonomikoak zer esanik ez. Kaleratuekin eta bestelakoekin horredanak ondorixoak ekarriko edalako, ez da? Hori da. Egoera ekonomikoa izan zen posgerrakoa terriblia. Gerra hostia izan zian 40. hamarkada antzua, total antzua. Bai, gozia pasauko dau jendiak, estraperrua nagusitxuko da, ustelkeria, en fin, desastre bat. Gaur Bergaran inguruan gabitze berbetan, baina zoritxarrez betzatzen dut hau beste herri askotara zabaldu aldan zeuzer dala, ez da, Jaionen? Olako egoerak eta olako... Bai, hori orokorra da. Eta hemen gaizkixen pasauko dabenak izango dira, galtzaileak. Franco sekula ezagan bilau adizkidatzia, sekula bez. Franco gizartia bitan banatu zaban, irabazliak eta horrek izango dira sarituak eta galtzaileak, eta horrek izango dira etenbarik zigortua. Orduan, galtzaileak baitxabe nolabait barneratu egin zeben galtze hori. Eta bat baino gehiago, gainera, horrek gerra hasieran ze banduren alde joan, bat baino gehiago gainera, sentituko dagoena da damua. Igual, konbentzimentuatik baino, ez? Hori da. Egoriak bultzatu den joetako. Jaione Isazelaia, hementxe, bukatuko dugu gaurko tarte hau, interesgarri benetan. Lehen egon gara berbetan, da esan duzunek askorako moten dagoela, urrengo baten etorriko gara. Aitzaki batu bauta, kontuen egin inguruan berbaitiko. Primeran, Jaione Isazelaia, benetan, eskerrik asko. Bale, zuei.